etorri! Saio guztiak, saio denak dira guretzako bereziak. Jaske baina egia da gaurkoa, egun bereziki seinalatua dela, egite maratoi eguna dugulako gaur, eta egun osoan zehar ekarpenak jasotzen ari garelako. Diru mordoa pilatu dugu, baina badakizue pilaketa hori handitzen joan daitekela, eta oraindik ere zuen ekarpenak egiteko aukera badaukazuela. Bueno, aurten esklerosi anizkoitzaren aldeko ikerketa bideratzeko antolatutako maratoia izango da, eta esandakoa, guztion ekarpenak nahi izan ezkero oso gustora hartuko ditugu. Eta ekarpenak aipatuta, eta dirua pilatzea aipatuta, hortxe gure lehiakideak, Ainhoa eta Maider Ransaizpak, ongi etorri? Ongi etorri beste behin, 6. saioa gaur, eta zuen esandakoa diru pilaketa horrek gora jarraitzen duela etenik gabe, 856 euro dagoeneko irabaziak bai, eta ez dakit zakua horrela lodituta ikusteak, beste asmoren baterako bidea ireki duen. Asmo gehiegi. Gehiegi dituzue. Zehaztu gabe. Diru gutxi, asmo gehiegi. Orduan asmoa, nagusiena, izango da, dirua irabazten jarraitzea. Bueno, ongi pasatzen jarrai. Ongi pasatzea, hori da izpiritua. Zorte honezkak. Ongi etorri. Libeta Joan, ze moduz? Oso no. Basotazia, lehiatzeko prest gaurre? Ederto, laugarren saioa zuentzat, dirutxue bai, berrondo gehieta euro, momentuz, eta gehiagorako prest. Hau pasue. Eta lehiakide berri batzuk ere bai, Beñat eta Enara, ongi etorri. Haupa, kaixo gabon. Zarauztarrak biak, saskibaloiko entrenatzailea Beñat, eta jokalaria Enara. Ez dakite entrenatzaile jokalari roloiek mantenduko dituzuen gaurko saioan zehar ere? Oain arte bai. Ez zaio komeni asko igual. Ez, saskibaloia da gauza bat eta minuzera bestea. Hombre, egia da, kirolean bezala hemen ere, komeni dela puntuak saskiratzea. Hori da. Enara, ze postutan aritzen zara zu? Ni basia naiz. Joko antolatzen eta bar. Antolatzen, bai. Fenomeno, zuk antolatu Beñateke aginduak eman, segulako Eta nik bikotea kantxan da. agindu, bai. Hori da. Zorte hone bikote? Bai. Ongi etorri! Eskerrik asko. Etxeko guztiak be, ongi etorri asteragoaz! Bidaiatzea gustuko duzu, Antxon? Bai. Asko? Gauza batzuk gehiago gustatzen zaizkit. Etxetik kanpo askotan arrotz sentitzen naizelako. Eski. Neskak bidaia exotikoren bat egin duzuena eta gogoratzen duzuena? Zer da exotikoa? Zer da exotikoa? Jende exotikoakin igual, bai? Hori? Herri oxa edo zer dakit bat. Adoni hone garazira, jende exotikoakin. Baita ere. Ondo, nordu Maira? Pareak osatzen hasiko gara. Bado Ainhoa Maira? Bueno, bidaia exotikoa egingo dugu, besteak beste alde baten gaur parietan txamponak izango ditugulako, eta bestien herrialdeak urrunekoak batzuk. Guazen, denpara. Errupia. India. Bolibarra. Venezuela. Birra. Rumania. Ez? Dirama. Maroko. No. Leua. Rumania. Osondo Maider. Kina. Etiopia. Birra. Etiopia. Kina. Papua Guinea Berria. Paneskak. Zora, Arrin! Oso, bai, birrarekin izan ditugu nahazteak, baina azkenean ondo aipatu dugu Etiopiakoa dela, Dirhama Marokokoa, Bolibarra Venezuelan, Simon Bolibarren omenez izena daramana, Errupia Indian, Errupiak zilarra esan nahi du, bide batez, Leua Errumanian, eta Kina, itxastriku baten izena ere badena, Papua Guinea Berrian, edozein monetatan, baina lanak bikain eginda, 60 puntu zuentzat! Libe eta Jon, musikazaliek bai, badakit baietz. Instrumenturen bat jotzen zu, Libe? Nik jotzen un biola, baina ja aspaldi utzita. Ze derra. Zergatik utzi zenuen orduan? Lan asko eskatzen du horrek. Bai, Eta asko ikasti eta Ondo jotzeko bai. ondo zoteko egunerako lana. Jon, instrumenturen bat? Tromboi edo bai, undala urte asko bai. Ondo. Zuk ere Bai, abandonatuta. fatal, txal. Baina zeo zer. Munduko musika instrumentuekin egingo dugu jolas, nordu Maira? Jon, hartu leku mesedez. Bueno, instrumentu hauek dagozkien herrialdearekin lotu beharko dira. Ondo pentsa, Jon, nondik hasi. Guazen denpara. Pa, Jon. Digeridua. Australia. Aupa. Kasoia. Kuba. Ez? Kora. Peru. Kontuz. Bandoneona.
Peru. Hiru akats. Morin jura. Gambia. Lau akats. Hartu lekuton. Lau akats, lastima. Bai, eta Perun kokatu nahi genituen gainontzeko guztiak, Perukoa kaxoia da, jatorriz. Gero Paco de Luziak flamenkora eraman zuen arren, kaxoia Perun sortutako instrumentua delako, kora gambiarra, bide batez bada euskal artista bat, kora izena duena, kora jotzen duena, Morin jura izenekoa Mongoliako haize tresna bada, bandone ona Alemaniako eskusoinu tankerako instrumentu bat, digeridua, asmatu duzuen oski australiarra, eta klabeak ziren Kuban kokatu beharrekoak. Lau agatxekin punturik ez! Ene kora eta ene coach beba dau. Ene coach ere bai, ze instrumentu jotzen duen bai. Bizuma jotzen du horrek, oso fuerte. Oso ondo. Pareak osatzeko momentu, Ondo, nor joango da maira? Ni. Hartu leku emezez. Enara, bueno, bainat zer egin beharko dugu, edari biziak izango ditugu alde baten. Vale. Dagokien herrialdea, bestean, jatorrizko herrialdea. Vale. Haupa bikote denpara. Vodka. Errusia, Oso ondo? Sakea. Japonia, Malamba. Kamerun, Bikain. Opa. Piskoa. Peru, Bai. Rakia. Bulgaria, Cachaza. Haupa. Hau. Hartu lekuen ara. Eta miluzeko ibilbidea hasi dugu topa egiteko moduan ja, Eta trago gogor asko egin da gainera. Bainat akats barik. Bai, hori. Fenomeno. Vodka Errusiatik noski, sakea Japonian, piskoa Perun, rakia, eta akaso ez zaizuen ezaguna egingo Bulgariako Balkanetan tradizio handia duen 150 alkohol graduko edaria da, argi beraz. Kaxaza Brasilen erabiltzen da, kaipirinaren oinarri modura. Kaxaza, ala osatzen da. Kaxaza. Parkatu. Egin nuen, parkatu, Parentesi bat, Parkatu portu ez ezagik. Erasmusa Lisboan, ezagutu nituen brasilar asko, eta edan nituen kaxaza txupito batzuk. Kaxaza. Eta malamba, hau ezakin nola esaten den, esan dut malamba. 60 puntu, bai, Kaxaza! Hasi garela! Bueno, batzuek bestea baino hobeto xeago, orain ez portuguesik, ez bulgarierarik, denak isilik hariko gara eta nor joango da maira? Ainoak hartuko du lekua, eta imintzioen hizkuntza unibertsalean zer moduz modatzen garen, lau kontzeptuak asmatzen ditugun, hortxe denak, denbora! Ordenagailua, teklatua, pantalla. Oso ondo. Barri. Marrazten. Maider. Artoa. Zora, Bai. Beste marrazkitxo bat. Maider. Gorputza, estea, gibela. Bai. Zora, garri. 30 segundo, denbora dago. Pertsona, neska. Gure ama, amona, birramona. Zora, garri, hau da, hau. Hau batzuek. Mundial, bat ere oharrik eta egia artoa alezen eta kantuan eta asko aritutakoak zaretela zuek. Gure birramonan kontuekin. Birramon, dena dago lotuta. Dena Ansa lotua. izpekin, ez da? Dena. Eta gibela ere ondo daukazue? Bai. Bai. Igual anokerra igual. Bai ez da, hainbeste txupitota, ero. Neskak bikain, Laura, klaro bai puntu! Zora, garri. Irib eta John, esan dugu, biola eta tromboia utzita dauzkagula, puntuak ere bai momentuz, hasi behar da daukagu batzu pildatzen. Bai. Libek hartuko du lekua, oso ondo. Eta ja markagailua astintzen dugun, badago hortarako beharra. Ozen, trebe, lau kontzeptuak hortxe, denbora. Sakatu. Zugie. Bai. Zora, garri. Marrazkitxo bat orain. Kamisetie, alkondarie. Alkondari, Oso ondo. Trampoline, ez. Pisinie.
Piztine? Ez. Jacuzzize? Bero? Bainerie, burbujek? Bero? Jaboie? Burbujek? Olatuek? Aparra? Bai, Zoragarri. hau pason. Zer, baterize? Ez. Ah, bale, jueza. Epailea. Epailea. Bikain. Bai, hau Zoragarri. paie. Berto, Eta, Libe, oso sinesgarri guzti dut epaile paperean, eh? Bai, Bai, sekula planteatu dugu, baina mailua jo dunean berriketa gutxi, eh? Jonentzat galderie, Jon Sugie, guk sugoie esaten dulako batzutan. Sugoie. Sugoie, suboie, begaz, zelan esatezu? G. Sugoie. Bai. Erto, Laurek, 80 puntu! Esango dugu, Beñatek eta Enarak lehenbiziko laurdena oso ondo jokatu dutela. Saskibaloi argota erabilitata bat. Puntu gehiago saskiratu behar ditugu hori bai. Nor da trebea imintzioka? Ba dago treberik imintzioka? Saiatuko naiz nizaten. Enara joango da, oso ondo hartu lekua ba. Eta handik ere jokoa ondo antolatzen duen. Lau kontzeptu, orain arte puntu guztia filatu ditugu, baina komeni gehiago lortzea. Ea ba, denbora. Etxia. Eskalera. Aldapa, mendia. Mendia, zoragarri. Animalia, txoria. Arranua. Zoragarri. bai. Oso ondo. Lehenbiziko marrazkia. Txapela. Haupa. Bikain. Robeta. Pasua. Zilindroa. Eliza. Ez? Pila. Bai. Pila bat. Haupa zue! Zer da, hau? Zera kustaldi. Pila bat eta lortutako puntuak ere pila bat. Laro gehi, haupa zue! Ze ona! Dakizuenez gaur egun berezia da ITB-ko edabideentzat, ITB maratoia egiten ari gara esklerosi aniskoitzaren ikerketara bideratuko da, gaur bildutako dirua lankide asko, buru belarri lanean, deiak jasotzen, ospakizun eguna da gaur guretzat. Eta ekarpenak egiten jende asko ari da, eta tartean noski guk ere deialdia luzatu nahi dizuegu. Mi luze guztioi, horixe, ITB maratoian parte hartu, eta zuek ere zuen ekarpen guztiak egiteko ongietorriak izango dira eta zalantzari gabe. Hirugarren proba, hitz eskutura goaz, neskak nordu maira? Ni, jonaz. Hartu leku maider mesedez. Bortxe, berbak eskutatuta eta zuen arteko magia ikusi nahi dugu. Guazten neskak, denpara. Eragiketa, Matematika. banatzeko, Zatiketa. Oso ondo. Zoragarri. hildakoa, Ehortzi. forenseak, Autopsia. Oso ondo. zuaitza, Basoa. kuban, Oiana. kokoa, Kokoteroa. beste bat, Paso. paso. Barazkia, Baratzan. berdea, Letxuga. txikia. Ilarra, eta bai, kokoteroa esan dugu palmondoa falta egun. Ai. Tira, palmondotik bera, bi zuzen erantzun da, etorri gira, 40 puntu, oso ondo. Libe Jon, puntuak nahi ditugu, nordu maira. Neu. Hartu leku Jon mesedez. Jon, Bortxe, hitz eskutura jolas egiteko momentu bazeuentzat be, guazten denpara. Eskoitize, Ezkerra. beste bat. Bai. Eskoitia, Ez dakit. paso. Ahatea, Mokoa. zurize, Zisnea. bai. ondo. Vale, Semea, Alaba. oso ondo. amaraguna, Armierma. itxosokue, Olagarroa.
Ariskue, Paso. arrantzatzeko, Amua. amarauna, Kainabera. Zarea, Libe. Libe, zarea. Baina distribuzioa gauza polita gertatzen dira, eta egia da itxasoko armi arma olagarroa dela. Saritu genezakeen hori, eta malez behar genuena beste hitz bat zen, baina bi, sartu dira, 40 puntu zuek ere, ondo! Beñaten ara, ez dakitzen zegoen artien jolasteko aukere eukidu zuen, entrenatzeko eta... Ba, bizpairu aldizola gatu. Ondo, berbalen bat hartu eta elkarri esan, ez da? Hola. Bale, nordu maira. Ni. Hartu leku emezedez, Beñat. Boraintxe, erakutsi beharko. Zegoen arteko konexio hori, hitz eskutuak. Zegoen zain? Haupa Beñat, denpora. Bikote, Bakarra. biak, paso. Hartu, Eman. antonimoa, Bota. Bai. Bai, paso. Karratua, Borobila. antzekoa, Triangelua. karratua, paso. Paso. Larrosak, Pintxoa. Arantza. gertu eta figura geometrikoekin ere aritu gara, karratua, triangelua, zirkulua. Horixe falta ditzegun, ariketa borobiltzeko nolabait, eta bestalde ez dugula atera arantzarik, pintxua esan dugu, baina arantza behar genuen ez, 20 puntu! Bueno. Markagailuak nola dauden, begiratuko dugu, 180 puntu bildu dituzte Aranon, Tolosa Bermeon 120 puntu, Zarautzen 160 puntu. Eta zenbat erronka luzatze ditugun hemen migiluzetik, eta ez alferrik Zenbat askotan. etxeko lan? Bai, aipatzen dugu zirela alferrikako etxeko lanak, gero hoietako erronka batzuk hemen erabiltze ditugulako probaketa osatzeko. Duela gutxi eskatu genizkizuen, lagun artean erabiltze dituzuen, edo etxai artean erabiltze dituzuen, irainak, esamoldeak, horrelako hitz biurriak, pixka bat zorrotzak behar genituela, bueno, bildu ditugu irain hoiek guztiak, eta irain hoiekin egingo dugu jolas. Zeui esker, badatoz, triboren berbak. Ainoa, zeurekin hasi, guazen, denpora. Arroputza. Putzerdia. Arroputza. Zokormazoa. Libe? Arroputza. Oio guztia. Arroputza. txikirik handia, Baldarra. zokormazoa, Beñat? Arroputza. txikirik handia, Baldarra. zamuekoa, Adore gutxikoa. olio guztia, Arroputza. Txirikirik handia. Baldarra. Samuekoa. Adore gutxikoa. Oio guztia. Arroputza. Inoa? Txikirik handia. Baldarra. Samuekoa. Adore gutxikoa, putzerdia. Bai! Putzerdia, horixe behar genuelako, eta ez zaigu sartu, baina aurreko biak bai, orduan 20 puntu, bueltan, oso ondo. Irainekin jarraituko dugu. Libe, zeurekin hasi, bigarren taula, denpora. Ezertarako balio ez duena. Oiar buztana. Ezertarako balio ez duena. simaurra, Adore gutxikoa. oiar guztana, Beñat? Ezertarako balio ez duena. simaurra, Adore gutxikoa. apajoa, Ezertarako balio ez duena. Simaurra. Adore gutxikoa. Gizajo pastela. Matrakosoa. Apajoa. Ainoa? Ezertarako balio ez duena. Gizajo pastela. Ezertarako balio ez duena. Simaurra. Adore gutxikoa. Gizajo pastela. Matrakosoa. Kaina. Eta argi geratzen ari da, gure lehiakidek irainik eta ez zituztela horrela gehiagi erabiltzen. Maitasun hitzak eta bilduko bagenitu orduan bai akaso, ezta? Argi dagoena, errebotean nagusia, Ainoa eta Maider beste birekin 20 puntu! Mundiala gizajo pastela, Gizajo pastela. Gizajo pastela ja. Erabiltzeko modukoa, Bai. Gizajo pastela asko dago. Gizajo pastela.
Beñat. Enara, hirugarren taula. Zeinzitasun gogorra, hau, Bai, inok ez du ez Hain gizago pastela naiz. Inok ez du kontrakorik Eskerrik esan. asko, Vale. Irainekin jarraituko dugu, Beñat. Guazen, denpora. Ergela, Kaikua. adore gutxikoa. Susterbakoa. Gehiegi hitz egiten duena. Afan osoa. Ergela, Kaikua, adore gutxikoa. susterbakoa, Gehiegi hitz egiten duena. miluzea, Ez gauza. txirokilea, Arrautz handia. otrosoa, Itxurakerietan ibiltzen dena. ustela, Ai, ergela, Aino? Kaikua, adore gutxikoa. sterbakoa. Gehiegi hitz egiten duena. Afanosoa. Bai, eta Ansaizpak hemen ere oso pozik, Irainek errebotea beti zuen markagailura ekarri dutelako, beste birekin 20 puntu berriz ere. Markagailuak honela geratu zaizkigu. Arano, Nainoak eta Maiderrek. 240 puntu bildu dituzte. Libek eta Jonek Tolosa Bermeon 120, 160 Beñatek eta Enarak Zarautzen. Libe eta Jon! Laugarren saioa eta hauxe azkena. Penie, kriston penie. Kriston Penie. Bueno, alde batetik pozen gara, pena hartu baduzue gustora egon zareten seinale, ezta? Gustora aritu zarete, Libe. oso, bai. Gaur falta izan zaigu pixka bat gehiago estutzea, parekin ere ezkara oso fin ibili. Hori bai, pareak aipatuta, frogatu da, Tolosa Bermio konexioak. Konexio hau mundiala dala. Ematen duela, Bai. Ematen duela joko, eta diru pixka bat ere, bai, 226 euro irabazi Bai, ditugulako. Ze egingo dugu honekin? Faion bat, Bai. ez? Bai, Apaitxu, bai. Pari hon bat. Ondo. Bi bikote egin da, Tolosa Bermeo, Bermeo Tolosa. Gu joateko prest, Edut. Zu, gonbiatu beti? Ez, esan dut joateko prest, gaudela. Bale. Juteko pres bai. Libe ederra, zu ezagutzi, Jon, Bai, ederra berdin. zu berriro ikusti, Horren beste urte eta gero gu dantza taldeko kide izan Ze gara. polita. Bikote, mila esker! Esker, gerarte. Bigarren pasaragoa, zerotik hasiko gara, markagailuak zeron jarriko ditugu. Ainhoa Maider, ondo? Bai. Aurre egiteko prest? Bai. Ederto, Beñaten araze moduz, ja fasea asentatuta, pasatuta, bai, hori, asentatuta. ja leku hartutan Bai, gehiuzen, ondo. Zuena da kantxa hau ere. Hori. Fenomeno. Eta zuenak dira orain definizioak. Ainhoa eta Maider, eta definizioetan aritzeko gaur jolasean aitzaki modura edo, asteburuko bi ekitaldi zoragarri, garrantzitsu hartu ditugu. Lehenbiziko erronda honetan zuentzat, ertzainak taldea protagonista. Bihar, ostirala, eta larun batean, zuzenean ariko direlako kontzertu historiko batean, edo bi kontzertu historikotan hobeto esan da, bide batez gaueko 10:00 aurrera ETV bin zuzenean ikusteko aukera ere izango da. Esandakoa, ertzainaki eta euren kantu, letra guztia itiraka, definizioak osatu ditugula. Biok prest? Bai. Guazen ba, denbora. Taberna askotan badago eta ertzainakekoek ere bazeukaten. Salda. Osondo, barearen ostean beti datorrena. Ekaitza. Zoragarri. Yankiak bidali zituzten lekua. Home. Yankee go home, osondo. Iñaki Garitona India ezagunagoa da goitizen honekin. Gari. Gari. Ametsak ere izan litezke horrelakoak. Prefabrikatuak. Prefabrikatuak, zoragarri. Egunero dena zegoen egoera. Okerrago. Osondo, psikoanalistak esan zien ari zirela. Zoratzen. Zoragarri. Kantu kubatar honen bertsioa egin zuten. Guantanamera. Bikain. 2 minutu ero izaten dugun sentimena. Herrimina. Jo, oso ondo. Ertzainak taldearen baladarik ezagunena horrela bataiatu zuten. Aitormena. Oso ondo, basua eta esku soinua jo izan dituen Josu taldekidearen abizena. Zabala. Estatuari gerra beti egoera honetan utzi arte. Bakean. Bikain, zein da gizut ez dizu dala horrelakorik esango? Gezurri. Gezurra. Gezurra, bai, eta denbora. Ederra! Neskak ikusten da biografiako parte badela. Bai. Zeuek erantzuten egon eta neue pentsatzen. Bai, ezta? Eurek barik, Kantua. hori da, Zoratzen. eurek barik, bueno, base izango ginak, ez da zemat oroitzapen, zemat gauza zoragarri. Ederto, bihar kontzertua, ETV bin, ertzainak, Euskal Telebistan, 13:00 zuek, 130 puntu! Zoragarri.
Hori bakarrik ez, asteburua indartsu dator. Igandean bertsolari txapelketa nagusiko finala Nafarroarenatik. Bueno, Euskal Telebistaren bidez, segun osuen jarraitu ahal izango da finala handi hori bebai. Beraz, gonbidatuta zeuek ere, txapelketa nagusiarekin bat egiten. Eta gonbidatuta orain, Beñat eta Enara ere, txapelketako finalaren aitzakian, definizioak osatzera. Biok prest? Bai. Ea ba, denbora. Bertsolari txapelketa irabazten duenari buruan jarriko diotena. Txapela. Bai, bertsoak jartzen edo bereziki, bertsoak botatzen dituen pertsona. Bertsoak botatzen dituen pertsona. Bertsolaria. Hori bai. Igandeko finalean norgehiagokan izango diren bertsolari kopurua. 8. Sondo, bertsolari bakoitzak hauetako bat kantatuz denen artean bertsoa osatzen dute. Bertxoko zatiak, saiatu zerbaitekin. Bai? Puntua. Zaku, katu, laku eta zaku erabili da egiten dena. Zaku, katu, laku eta zaku. Erabilita egiten dena. Bertxotan? Errimatu. Ez. Erro. Poto, hori poto da. Lehen kartzelan egiten zen lana, orain egiten den lekua. Ganbarako lana orain. Zehazter, 330 puntu. Eroglifikoak, neskak. Eroglifikoen txanda, puntu asko jokoan, eta guztiak biltzeko intentzioa, noski? Ba, noski. Noski? Intentzioa, bai. Ederto! Ea ba. Lehenengo eroglifikoa datorrari danok etxien be, denpara. Udan etorri hoi dira ona. Sisi, bizi, Bai. bizitariak. Oso ondo. Bizi ziren. Bizi, ta, geiketori, ariak. Ederto, bizitariak. Hasi naiz ikusten ja Euskal Herriko eroglifiko txapelketa nagusiko finala. Imaginatu, Pentsa. Nafarroarena, lepo beteta. Pentsa? 8 partaide tartean anzaizpak, noski. Bai, ondo. Ideia ona bakarretako zuzazio honetan. Desaprobetxatuta, Bai, era da. bai. Eroglio Karnovitz epaile lanetan, hori ere bai, noski. Zibestekoa. Aurikular handi batzukaz, ederto. Bigarren eroglifikoa denpara. Non jokatuko dugu? Kantxan. Bai. Maider, ze ondo esan da gainera. Kantxan. Kantxan. Bai? Ez nagan oso argi. Ondo, txanmagoa kaletran. Kantxan. Txan-kan ere izan ziteken, Bai, txan. baina kan-txan da. Hortik inoa zen. Hortik hasi baino. Bueno, kantxa kontuak bainatak eta narak. Baita ere. Berriko dute be, bai. Berei bazekiten edo. Bai, eroglifiko hau ja Bai, bai. usaindu dute, Bai, bai. baina, bueno, Maiderrentza zen. Claro, ez esango dugu. Hirugarren eroglifiko neskak, denpara. Ideiak bertxotan azaltzen, benetan trebea da, Irri, ez? parre, Ez? poz, Nor da? Joxerra. Bestia? Joxerra. Ez? Ai, nola? ez? Ze pertsonaia? Aktore? Ze pertsonaia? Ai, ene zoatzen. Irri... Hau... Hau. Lehendakari... Askotan ikusi dugu. Bai. Jose Ramon Zoroiz, telesaila askotan, kasu horretan Martin. Martin. Telesailean, beraz, Alaia Martin. Vale. Asmatzea. Alaia, Errezago alaia. geratzen zen, ederto. Azken honekin ez bereziki ala iztuek, Bai. Aurreko biekin, bai, oso ondo, 60 puntu, neska, irrikain. Ederto, Beñaten ara zein da taktika? Asmatzia. Asmatzia. Ez da taktika txarra, Badator, lehenengo eroglifiko bat zuentzat, denpara. Miamin ikusi dut lehen aldiz, Zein dia bekoiek? Miami. Portu. ez? Kaia. Bai, Kaia. kai bat erantzunaren zati, zer da bekue? Zer di, aktoriak? Taldea, kaia taldea. Ze talde da, Beñat? En el muelle de San Blas. Mana, kaimana, Vale. kaimana ikusi dut lehen aldiz, Miamin. Ez, mana zaliek ez? Ez bereziki. Ba, orduan bukatu da zuen ibilbidean. Etxera. Bazara, mana zalie? Gero egia manataldeak Mana guai dau. amodioa bezain beste gorroto ere eragiten duela. Mana guai dau. Bai, bipolartasun hori baina maite ere maite ditugu. Ondo, ondo. Bueno, lehenengoa ez entrenatzeko izan dago. Bai, pero Venga, Bai, guazen. aldatu taktika. Bigarrena, denpara. Nolakoa da zure irakaslea? Zeta.
Zorro. Zorro bai. Zorrotza. Zorro, Bai. hotza. Bai. Ondo. Zorro. Eta hotza? Zorrotza. Erto. Zorro. Enara, entrenatzaile zorrotza da, bainat? Bueno, Barreberak. ez dut ezer esango, bai, bazpare... Ja. Dena ondo. bai. Dena ondo. Ba, ez zara garri. Bainat, bazara, sarratuta egiten zara edo ez? Ez. Bai. Bai, egia esan, eh? Imintzio asko egiteko bazaret ez askibaloi entrenatzaileak. Bai, Bai, bai. bai. Bai, egiteiko. Vale. Asmatuz gero imintzio batzuk orain. Oparitan. Hirugarren hieroglifikoa badator, denpora. Andoaingoa dela esango nuke. Unta, A ber, ze ikusten da? Untza, zaken du Mendia. horre. Zaken du horri. Zer da? Mendi, no, ze moduzko mendire? kontorra, Mendi, punta, baderantzunaren zati, mendi nolakoa? Mendize? punta... Aitortza bat ikusten genuen, zaken dut aitor, mendiluze. Mendiluze bat. Ai, ama. Bainatek barre egin du negarrez egitearen zan. Bai. Eskubinak eroglio karno bitxi ez da. Dena dela, imintzioak nik egingo ditut, erasoan ondo aritu zarete, behar genituen puntu gehiago. 30 sartu dira, ondo dago. 30. Eta badatoz, esaldi bihurriak. Asperen! Bai. Maiderrek, bai, Ainoak ere bai. Bai, tazuk. Orduan, ekintza ikastolako lagunek egin dezatela txalo, sikiera, oso ondo, Ega, opa. Etorri omen dira... Animatzeko. Goizean ilaski doneteak gozalduta. Hori omen da ekintza ikastolako dietaren parte edo. Ni oso zale nahi, Bai. donetiena. Ni itzizit asko gustatzen, Ez, nahiago ditut barazkiak eta... Bueno, Bai. betzak, bere guztua dituela. Esaldi bihurriak nahiago aukeran. Badator lemizikoa, guazen antolatzera. Denbora. Taldean, Ez? guztoko Horrelako. Ez? Horretan, Ez? proiektuetan. giroan, Ez? egoera, Egoera. horretan, Horretan. gabiltzanean, Ez, egoera horretan. Guztoko taldean. Ez, egoera horretan. gaude, Gaude, guztoko, Gustuko. proiektuetan, Gustuko. giroan, Giroan. Egoera horretan gaude gustoko giroan. Haze giroa, Talde proiektuetan. Giro nahasia. Lehen esaldi honetan. Urtetzen zu. Bai, atera egiten zait, esaldi bihurriak. Hori egin dut, Zarata hori egin dut. Bai. Saiatuko naiz nire buruan, Eze, zara kontrolatzen. ondo Ez. dago. Ondo dago. Ondo dago. Ea zea- Maskulinidade eredu berriak behar ditugu. Ui. Ea bigarrenean zer datorren. Ados? Ja, ba. Denbora. ferekari, Ez, aurretik bokala. Afrikar. Afrikar. Eta latindar. Eta latindar. Erritmoak nahastu. Eta musika mota. Hau. sortuko duzu. Sortuko duzu. Vale. Vale. Oso ona, Martxa hartuta, zalantzari bat ere gabe. Gaixago, bestiak baino. Horrelako gehiago. Eta gaixago. Bale. Guztu guztietarako hemen, Maider ere, bai. Hirugarrena, ados, ea antolatzen dugun. Denbora. naste, Ez? gaizki, Gaizki. ulertuak direnean, Ez, gaizki ulertuak. Korapilatzen. Direnean. naste, Nahastea. borraste, Ez. hau da, Ez. sortzen, da, naste, nahaste, borraste, hau. Hau pasuek. Primerakoa, Oso ondo. Zabela, bereziki ondo hasi, baina behin martxa hartuta, ea hirugarren bat ere osatzen dugun. Bai? Badatoz bokalak. Denbora. pilota, Ez da pi. pilotari, Ez P eta L jarraian gero bokal bat. Plater. Guztietan. Bat. Ez da ba. bete, Beti. ongietorria Da. Askotan. Gatza. Aurretik, bokala. zaila den. Ez. Egiteko. Bai. Egiteko zaila den elementu hau. Vale. Bi, arrastorekin 60 puntu. Irakurri dugu zeo zer. Bai. Neskak, Afrikar eta latindar ritmoak nahastu eta musika mota hau sortuko duzu. Gaizki ulertuak korapilatzen direnean sortzen da naste borraste hau. Zer da? Saltza. Saltza, ikus dezagon. Oso ondo! Komodina, neskak. Plater guztietan beti ongietorria da, askotan egiteko zaila den elementu hau. Ondo, ederto. Ze ona, saltza, Zereginak beteta, bikain gainera. Alde horretan badagoela saltza, bainat eta enara hemen... Nahiko lan. Eskaxeagoa momentuz. Baina esaldi bihurria batoz. Hauetan ere aritu zarete, entrenatzen, Gutxien, Gutxien, igual, bai. Gutxi. Bai.
bueno, akaso freskotasun horrek lagunduko du. A ber. Edo ez, ikustagun, lehenbiziko antolatzera. Denbora. Katuek, Ez, Lurrak, Ez, lukainkek, ez, hau, ez, ariek, ariek, Eta- eta, katuek, ez, ariek, eta, Lukainkek. lurrak, ez, ariek eta, Lurrak. lurrak, ere, ez, ariek eta lurrak, hau, baita, hau ere, ez, hau, lukainkek, katuek, ez, Hau dute. eta istripuz lagundu ere egin dizuet nik. bai. Bueno, igual da. Bai. Ale ere, Ez da... ze krudela, jazki. Ez da askorik balantza alde batera Bueno, beste egin. ea bokalekin. Venga, Bai? bai. Pasen bikote, denbora. Kaso, Ka, kasi, kasi, Ez, akaso, azken bokalak kendu. kas, Kas. kas, Kas, kas. Aurretik bokala? a, atean, atean, baser, Ez, aurretik bokala? abestiaren arabera. Kas. Olentzerok, bla bla. Ez kas, eh? bai, Eskaz, bai. Salietan, kasi, kasi, bai. Erritmoa Salietan gero jolasean oso ondo, baina... Erritmoa sartu beharko genioka. Vale, Bai, antolatzerakoan gainera bota, eh? Vale. Hitz bat, bestea, ea denak antolatzen ditugun. Denbora. Batzuetan, Ez. golde, mota, Golde, mota. Batzuetan, iraultzeko, Ez. hortzari, Lurra. Iraultzeko. esaten, Ez, lurra iraultzeko. Ere, Ez, hortzari. hortzari. ere, Ere, esaten, ere, esaten zaio. Ala, esaten zaio. Oso ondo. Ondo. Vale, Ua, ondo. larri ginen baina sartu da. Ez da erreza kontu Ez. hau, harin egin behar dalako, baina, bueno, zentzua topaten badiegu. Esaldiari asko Zentzua topatze zobeto. horretan lagungarri azken esaldia ere, eh? Bai? Bat, Bai. fokalak. Denbora. Jende, askok, behar, baino, gehiagotan, Abesten, B eta gero bokala, besteetan, beste- bestean, abestian, beste bokal bat, besteen, besteen, ez dakan, kontutan, Kontutan sartzen da. kontu, eta sartzen da hau. sartzen du hau. Sartzen du hau. Bai. Bai, gainatek esan. Gauza asko. Bai, gainatek esan. Baina sartu da. Bi arrasto. Sartu Irurogei da. puntu. Bainaten ara, goldemota batzuetan lurra iraultzeko hortzari ere esaten zaio, jende askok behar baino gehiagotan besteen kontuetan sartzen du hau. Zer da? Muturra. Muturra, komo bina jokoan ikus dezagun? Oso ondo! Etzen erraza, eh? Kantaren arabera, olentzerok hause zuen zikina. Ondo, Zikina. Komodina, irabazi duzu eta lagungarri izango da sokatiran. Puntu faltan gabiltzalako nolabait desorekatuta, baina zerbait gertatuko da. Ainhoa eta Maiderrek 250 puntuta komodina. Beñatek eta Enarak 120 puntu. Eta komodina. Ba guztia prest berera lai egingo dugu, finalera zetalde doan, sokatirera goaz. Tiraka azteko prest, bainaten ara, bai, azkartasuna, sarituko dugu. Azteko prest? Bai. Goazen, denpora. Ekialde hurbileko zein herrialdetan eraikiko dute The Line hiria. ez dakit. Katar. Saudi Arabian, zenbat dira Bremengo musikariak? Lau. Osondo. Ainhoa Maider, denpora. Zenbatero berritu behar da gidatzeko baimena Ipar Euskal Herrian? Zortzi. Ez da egin behar. Ze koloretakoa da laguntzarako ilargi erdi elkartearen ikurra? Gorria. Osondo. Peinaten ara, denpora. Oinazter eta Ganboatarren leinu gerretan nortzuk ziren Nafarroko erresumaren aliatuak? Paso. Paso. Ganboatarrak. Ze mendigo izaleri eskainetako abestia da Mikel Urdangarinen non geratzen den denpora? Komodina. Feliz Inurrategi. Wow. Ondo erabilita, eh? 50 puntuia galduak genituelako. Denbora asko, oraindik ere, baina puntuak galtzen jarraitu baino. Aukera nagoe, komodina erabili, denbora geratu. Eta Ansatarrena da orain puntuei eusteko ardura. Neskak, denpora. Nafarroko zein herritan jaioa da Estitxu Fernandez bertsolari eta idazlea? Lesakan. Oso ondo. Bainaten ara, denpora, zenbat kontsonante ditu Mihiluzek? Lau. Oso ondo. Neskak, denpora. Ze adierazpen artistiko izan ohi da Baskedok jaialdiaren ardatza? Dokumentalak. Argazkilaritza. Zer esan nahi du pular hizkuntzan minan hitzak? Anaia. Txikia. Oso ondo.
Erantzun osoa behar genuelako. Bai, bai, Eta bai, osoa, bota duzu, Primeran, Metxartzailusek berarekin elkarlanean Eta egindako Ibrahima liburua. Balderen historia zoragarria, bilduz. Polita, 76 segundo aurretik eta markagailua desorekatuta momentuz, baina hau ez dago erabakita, animo, bainatetan ara. Bainaten ara, denpora. Zein da ongietorri errefusiatuak herritar plataformaren kolorea? Berdea. Horia da. Nork aurkeztu zuen ETV bateko txiskola lehiaketa? Paso. Kike Monarrizek. Zeintzuk dira Euskara ikasteko ikastetxe bereziak? Aeka. Euskaltegiak. Euskaltegiak, baina lehenengo erantzuna behar genuen, zenbat giltzurrun behar ditu gizakiak bizirauteko? Bat. Bai. Hau, eta garrantzitsua, hau Euskaltegiak, batez edo barnetegiak, bai. erantzutea, aurren erantzun bat iristen bada gero bestea, lehenbizikoari ematen diogulako garrantzia hemen, eta oraingoan bai, Eta bat joan zaigula soka bestaldera, 42 segundo, Ainhoa Maider. Denpora, zerran ingurukoa da, 175 herrialdetako ordezkariek sinatu zuten Pariseko hitzarmena. Klima aldaketa. Oso ondo. Ez daudela barkatzeko hauek, Komodina ere oraindik badaukazu, Ja, Neskak, gogoan izan. Baina tenara denborarik ez galdu, eta alden azkarren zuzen erantzun. Denpora, ze siglekin da ezaguna munduko futbol federazioen konfederazioa? UEFA. FIFA. Eleberri poliziakoak ze koloretakoak direla esan ohi da? Urdina. Beltza, Nafarroko zein udalerritako kukuluak dira ezagunak. Ez dakit. Paso. Tuterakoak, ze hilabeteri buruz esaten da Nafar batek baino lan gutxiago egiten dela. Ekaina. Abendua. Zein da 1986tik EAN gehien jartzen den neska izena. Ane. Oso Eta aneri eskerrak, geratu dela denbora ordurako, pentsa erditik bestaldera ja, joan da soka. 6 segundo, eta komodina! Nahi duzu, komodina? Bueno, Botako? zuena, Neskak denpora, zein da Euskal Idazleen elkartearen laburdura? Komodina. Ei, Oso ondo erabilita. Apal, erabiltzeko dagoelako. Baina denara, uste dut, partidu galduta dagoela. Bai. Baina dotore galtzen ere jakimarra dago. Froga dezagun hori. denpora, zein da mami egiteko oinarrizko osagaia? Esnea! Eta denbora. Denbora ere behar ditzaten da eta agortu zaigu. Wow! Azegurra gaur sokatiran, Ainhoak eta Maiderrek 370 puntu. Beñatek eta Enarak punturik ez. Hau izan da, entrenamentua baina bertotik. Hori da. Bai. Hori da, entrenamentua baina ja bertatik, bertara. Bueno, ikusten duzu, denporak beste harin ies egiten duen, erantzunak ere harinago behar ditugu. Seguru urrengo miluzen ja beste ganora batekin etorriko garela. Aupa Beñaten ara! Zoragarria, gaurko sokatira segurra, Nagusitasun osoz, 370 puntu lortuta. Eta beste bikotea utxean utzita gainera. Hoietzen gure intentzioa. Ez dakipa, lortu duzu, bintzat. Denera pilatuta iduzue 1.226 euro, Oso ondo, Asmo gehiago orain buruan akaso. Eta aukera horiek biderkatu daitezke gaur zakuan jokoan baititugu. 7.000, eta 27 euro. Hau panezpak! Bueno, aipatu dugu, 5 urte eta gero 2022ko bertsolari txapelketa nagusia teioka daukagula. Jarraitu duzue? Bai, pixkat. Zeo zertxu bai, ederra joan da, bertsolari txapelketa nagusietan orokorrien gertatzen dena, Maider, jarraitzen duzu? Bai. Bai? Ea sorti dauen? Hau beldurra. Inoiz, txapelketa nagusiko txapela jantzitakoekin egingo dugu jolas gaur. Zakuaren bilagoaz. Eremuak. Xabier Ramuriza, Maialen Lujanbio, Amets Arzairuz. Txapeldunak izateaz gain beste gauza askotan ere aritu dira, 3 bertsolari hauek. Eta horixe da batez ere, gaur asmatu beharko duzuena. Ondoren azalduko diren kontzeptuak 3 txapeldunetako batekin lotu beharko dituzue. Eta dator lehenengoa. Ornitorrinkus. Maialenek ez. Hau, Maialenen ikuskizuna dala uste. Maialen Lujanbio. Europa Transit.
Zer da, Zer da, hoi? Hola, gelitu da. Europa Transit. Amets Arzalluz jarriko dugu. Bai, Ze sonatzizu? ez dakit. Bekan bat, sarin bat... Europa Transit. Zakin ez dutiken, ez dakit zergatik. Igual minean bat izuzen. Transitoa, ez dakit, Ametsekin jarriko gu. Norekin lotuko dugu? Amets Arzalluzekin. zer den, baina... Dakiguz. Dragoi bola. Balio. Ui, hau Xabier Amurizako doblagia nola. Nik ustea hotxen bat jarriko zula. O itzulpenetan, o... Bai, Xabier. Bai, Xabier Amuriza. Bai. Hondarribia, lehenengo plaza. Nor kantatuzun Hondarribin lehenengoz. Zango da. Buf. Nik ez dakit bintzat. Xabier Amurizak. Gertu amets izan lehikio baita ere, no? Bai, Maialen Gipuzkoarra dalako eta amets Endaiarra. Hondarribia. Hondarribi. Ba, amets jarriko gu? Maialeneko izutan izango zuen xalto sariz. Bai. Venga, ametxi, jarri diegu, lehenengo plaza Hondarribian. Ez dakigu. Lurra. Ni Amurizara junaz, baina ez dakit oso ondo zergatik. Lurra bestia? Noski. Zaldi gogona. Ui, ama. Ez? Bai, Xabier ordu. Bai, Amurizara. Bai, izan zakien, edo zer gauza. Bai. 18. korrika. Maialenekin zuen 18. zen? Adara, urtengoa izan du da, 22. Eta, 21 berak intzun. Maialenek idatzizun mezua. Eta bestin bateko letrak badakit intxula, minio. Beste bileke... 18. korrikako kanta zintzen. dut nik zuk esango. 18. korrika, Amurizarekin, Lujanbiorekin edo Arzalluzekin lotuko dugu. Korrika etzen? Bai, bine. Ai, Bueno, bai, ez bai, esan dizut, baina izan zileken gaino. korrika esango nuke. Erantzun bat, neskak? Maialen jarriko du? O Arzalluz? Arzalluz jarriko nuke Venga, zegoen. bota. Bueno, ez dakite. Amets, venga, ba. Amets. Ez dakit korrika. Ez dakit nik. 1000 galdera. Bestea bestia. Alaitz eta Maiderren 1000 galdera? Alaitz eta Maiderren. Bai. Ba... Maialen, esango nuke hola balin bada, Maialenekin? Ok. Bai. Maialen jarriko. Garaian gatik, adina gatik. Zemoz? Nahiko eskas. Pare bat ez dakigu ez da zeri egiten dioten erreferentzia edo orduan ez dakigu zeinekin lotu. Bueno. Hortxe non baina. Hortxe, nonbait. Ornito Rinkus. Maialen Lujanbio. Bai. Bai? Judit Montero musikariarekin eta Xabier Erkizia soinu artistarekin 2006 eta 2008 artean garatu zuen egitasmoa izan zelako. Lurra. Zaldibo botaldaren kantua. Xabier Amurizarekin lotuta ongi. Bikain, 82ko Basajaun diskoko kantuaren hitzak berak idatzi zituelako. Europa Transit, dokumental bat, da? Bai. Amets, Arzalluz. Osondo, Xuguan intxaustik zuzendua eta dokumentalean. Parte hartu zuen Ametsek. dragoi bola jarri diogu Amurizari, zeba? Garaian gatik igual, ba, zakit, gaztetxo doblaje kontua iruditzen zait. Hau txederra duta izango zen pertsona emaz, seguro. Bai? Osondo, trukakia.
Mila galdera, Alaitz eta Maiderren kantua, ongi zabiltzate, Maialen Lujanbi hori jarri diogu, 18. korrikarekin zerikusi Amets Arzalluzek, eta Hondarribia izan zen bere lehenengo plaza Amets Arzalluzek. Zalantzarik? Denak. Mila galdera. Mila galdera. Erabiliko dugu, trukakia? Bai, horre... Eske 18. korrika zein zan, eta eske 21. mezua Maialenek idatzi baldin mazun. Hala uste duela. Bai, oin dela ez asko, bai. Erabiliko dugu, trukakia? Bere hortan utziko. Korrika izango zen, da Amets izango zen. Venga, ba, Amets. Ez. Ez dugu erabiliko. Xabier Ramuriza lehenengo korrikarekin lotuta ongi. Maialen Lujanbi ondo zabiltzate. Amets Arzalluz 18. Oso ondo. Ikain, 2013ko korrikaren mezua idatzi zuelako berak. Ondoindik Baionara eskuz esku iritsi zena. Abestiakin usten. 17. Miluztek egin eta gero. Gero etorri izan Ametsena. Ederto. Mila galdera ditugu. Mila galdera abestia idatzi ziren Maialen Lujanbiok Alaitz eta Maiderri? Oso ondo. Ondo erantzun da, Galdera ondo erantzun da. 89an Inshallah izeneko diskoa kaleratu zutelako Alaitzek eta Maiderrek, eta Mila galdera kantuaren hitzak Maialenek idatzi zituen. Hondarribia, bere lehenengo plaza. Amets Arzalluz. Jarri dugu, batera gaude, bikain ibili gara. 7.727 euro zalantza zein zen, zalantza izatekotan? Denak, edozenek izan zezaken lehenengo plaza. Igual, Amorizak askotan kontatu izan du, igual, Hondarribin izan zela bere lehenengo plaza, baina Bizkaitarra izan da, aparte ikusi dugu. Amets, herritik gertu, Maialen. Batera gaude, Ainhoa Maider, sakoan 7.727 euro ditugu, eta Hondarribia izan altzen Amets Arzailluzen lehenengo plaza? Maialen Lujanbiorena, martxoaren 8 baten, 1982an. Baina ze finala jokatu dugun eskak, Ainhoa eta Maider, burua ondo estututa, gertu ginen galdera bakarrera, eta baina arte lanak primeran eginda 1.226 euro irabazia dituzue. Segurako plaza gaur Miluzen, Hau konezat! Gora Miluzenok, gora Bertxolabitza, gero arte!